Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur ekainak 4 asteartea bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, ekainaren 7an eta 8an erraiak ospatuko da Ziudadelan eta horren inguruan hitz egiteko gaurkoan Leire San Martinekin egongo gara. Eta beste alde batetik gure ohiko kolaboratzailea den Javier Mangadorekin egongo gara eta honek San Ferminen historia kontatuko digu. Baina hauekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1656an, Zaldibiko 10 emakume espetxeratzeko agindu zuen alkateak, jarrera desegokiak izateagatik. Urte batzuk geroago, 1913an, Inglaterran Emily Wilding Davison ekintzaile sufragistak ekintza ikusgarria egin zuen. Egun berean, baina 1984an, Gipuzkoako intsumisoek Donostiako Santa Clara uhartea hartu eta eremu desmilitarizatua zela aldarrikatu zuten. Eta bukatzeko, 1985an antimilitarista talde bat Donostiako Loiolako kuartelean sartu ziren, zeremonia bat egiten ari ziren bitartean. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteazkenean alde batetik Iratiko trenaren ibilbidea Iruñean zeharren bigarren zatia izango dugu Javier Mangadoren eskutik arratsaldeko 5etan. Oraingo honetan bigarren zabalgunetik izango da. Diputazio jauregian hasiko da eta San Ignazio Basilika San Nikolas Portale Zaharra Bergamin kaleko eraikuntzak Baxe Nafarreko etorbidea igarota apaizgaitegian amaituko da. Beste alde batetik, Patxi Larrainzar ikastetxean arratsaldeko 5:00 irrien lagunen emanaldia egongo da. Ateak 5 laurden gutxitan irekiko dira eta emanaldia 5:30 hasiko da. Tartean, aurpegiak margotzeko aukera izango dute txikiek. Ostegunean, alde batetik, Oko Andre Maria plazan arratsaldeko 8:00 esan ezinen kontzertua egongo da. Oko Andre Maria plazan izanen da kantu eta hitza Iruñeko udalaren euskarazko musika programaren edizio berriaren egoitza. Sarrera librea izanen da lekuak bete arte. Kontzertuak ostegunetan maiatzaren 16tik ekainaren 20ra izanen dira, 8:00. Euria eginez gero, kontzertua Deskaltzos kaleko erraldoien txokora eramanen da. Ostiralean eta larunbatean baita ere, Erraiak programaren 3. edizioak praktika artistikoen kolektibitatearen eta antolatzeko moduen arteko gurutzaketa jorratzen du. Horretarako ekainaren 7an eta 8an Iruñeko Ziudadelan jarduera kolektiboen dimentsio politiko, afektibo eta ekologikoetan arreta jartzen duen programa publiko bat planteatzen da. Hainbat formaturen bidez, praktika artistikoen eta lanketa kolektiboen programa honek herritarren eta kolektiboen mugimenduak sortu dituzten gaurkotasuneko gaiei buruz arreta piztu nahi du. Horretarako bi egunetan zehar hitzaldiak, topaketak, tailerrak, performantzeak, piknikak, errezitaldiak eta musika programatu dira, herritar guztiei irekiak. Larunbatean Euskaldunon Biltokiko eguna ospatuko da Txantrean. Ekainaren 8an larunbata Biltokik elkarteko eguna ospatuko da. Aurten 8. bazkide kutxuna izendatuko dute, Itxaro Borda Xatirron. Euskal idazle eta euskaltzaina euskararen alde egin duen eta egiten ari den ibilbide luze eta oparoa eskertzeko. 12:00 izanen da esker oneko ekitaldia. Eguerdiko 2etan kantu erronda eta eguerdiko 3etan bazkaria. Ondoren, bazkaloste musikatua izanen da Jon, Jaione eta seme alaben eskutik. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Nafarroako 600 bikote inguruk ugalkortasun tratamenduak jasotzen dituzte urtero. Emakumeen 52,1%ek 35 urte baino gehiago ditu.
Kasuen 75%an in vitro ernalketa izan zen, eta 48%an intseminazio artifiziala. Argazki nagusian, traktoreek autobideko bidesaria moztu zuten Biriatu parean. Titularrean, urriaren 30ean mobilizazioetara itzultzeko mehatxua egin dute nekazariek. Beheko berrietan, alde batetik, Herriberriko jaialdiak 25 urte beteko ditu egitarau anitzarekin. Beste alde batetik, ligan zaleen errekorra lortu du Sadarrek, 373.419. Jarraian, Jokin Altunaren hitzak ditugu. Ez nuen imaginatzen 12 batekin atsedenaldira joatea, ezta erotuta ere. Eskuineko berrietan batetik 22 salaketa 4 astean, Iruñeko auzoetan bolseoa dela eta. Bestetik, interneterako sarbide libreak nerabeengan nahasmenduak eragiten dituela ohartarazi dute. Gainera, aro berria Mexikon, lehen emakumea errepublikaren buru dela. Hori koloreko bi berrietan batean PSNek dio Aznar ostiralean bisitan datorrena, ez dela ongi etorria Nafarroan. Bestean, Feijóok oraindik zentsura mozioa ireki du Junstekin. Diario de Navarraren titular nagusian handitu egin dira seme alabei mugikorra mugatzen dieten familiak. Adituak bat datoz gailuen entrega atzeratzeko premian. Argazki nagusian, Espainiako eta Frantziako nekazariek muga blokeatu dute Irun Biriatun. Titularrean, nekazal protestak muga moztu du. Beheko berrian, Irurtzungo taberna bateko terrazan harrapatu zuen turismoak zauritutako Natali Faninasen hitzetan, mirariz salbatu ginen, autoa guregana hegaldatzen ikusi nuen. Eskuineko berrietan, alde batetik, Usea Nafarroan, ez oso zorrotza eta diskrezionala bere zuzenketetan. Beste alde batetik, Espartzak PP salatu du UPNren botoak beren garatzeagatik. Jarraian, 22 salaketa Iruñean poltsak edukiontzietatik kanpo uzteagatik. Goiko berrietan batetik antzerkia, zirkua eta musika Herriberriko jaialdirako. Bestetik, Mbappé dagoeneko Real Madrileko jokalaria da. Bukatzeko, Javi Martinezek osasunan geratu nahi du. Gara egunkariaren titular nagusian, Osakidetzak iazko udan baino murrizketa handiagoak aurre ikusi ditu. Ordutegi eta langile murrizketak baita itxierak ere ohikoak dira udan, baina azken urteetan gora egiten ari dira. Argazki nagusian atzo ireki zituen ateak makina erremintaren nazioarteko biurtekoak. Beka bere azken ertzeraino betetzen. Titularrean, makina erramintak bere nobedadeak jarri ditu ikusgai beken. Erdiko berrian Joseba López Ortega lehiaketa publikorik gabeko zuzendaria. Eskuineko berrietan alde batetik bidasoaren bi ertzeetako traktoreek muga ixten dute. Beste alde batetik Harrera elkarteko kideak diren Carlos Ioldi eta Idoia Martinezen ustetan 450 pertsona lagundu ditugu, baina orain behar berriak daude. Bukatzeko, Sheinbaumen erronkak erabateko garaipenaren ondoren. Berriaren argazki nagusian, dozenaka traktore atzo goizean Biriatura iristen Lapordiko aldetik. Titularrean, garraioari bidea itxi diote Biriatun, egun batez. Gobernuei esan diete urrirako erantzunik jasotzen ez badute, berriz hasiko direla protestan. Beheko argazkian Alba Menendez daukagu. Honen hitzetan, geroz eta zailagoa da 3 garaikurrak lortzea. Goiko berrian, elkarrekin grabatzeko ordua. Jonel Azpiur eta Eneko Sagardoi Karmelen. Eskuineko berrietan alde batetik Osakidetzak lehen arreta mugatuko du udan 126 zentroetan. Beste alde batetik Claudia Sheinbaum hautatu du Mexikok eta lehen aldiz Andre bat presidente jarri. Jarraian Jokin Altunaren 3. txapela, heldutasun batean. Gainera, espero da Europako Banku Zentralak interes tasak 4,25%ra jaistea etziko bileran. Bukatzeko eskola publikoaren aldeko aldarria ozendu da Ordizian. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, Antxoaingo herritarrek euskara doan ikasi ahal izango dute.
Antsoaingo udalak esfortzua egin du bizilagun guztiek euskara ikasteko aukera izatea bermatu nahi dugu, azaldu du Euskal Herria Irratian Marta Diez Antsoaingo alkateak. Antsoaindarron 20% iaia euskalduna da. Giro euskalduna badago herrian eta orain aurrera urratsa egiteko ordua da. Eskuineko berrietan, alde batetik Israelen sarraskiaren aurrean konplize ez izatera dei egin du Jala Nafarroa ekimenak. Manifestazioa antolatu dute ekainaren 8an Iruñean, Europako hauteskundeen bezperan. Hain zuzen, Europak orain arte izan duen konplizitate jarrerari amaiera jarri behar zaiola aldarrikatzeko. Arratsaldeko 5 abiatuko da manifestazioa Golem zinemetatik. Beste alde batetik, Hortzadar koloreko bankua erauzi eta ibaira jaurti dute. Medialuna parkean LGTBI kolektiboaren koloreekin margotuta zegoen eserlekua bere tokitik atera eta ibaira jaurti dute azken orduotan. Iruñeko udaleko berdintasun zinegotziak jakinarazi du bankoak konpondu eta bere lekuan jartzeko agindua eman dutela dagoeneko. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Leire San Martinekin gaude. Ekainaren 7 eta 8 erraiak ospatuko da, ezta, Leire? Bai, hala da. Eta, zertan datza erraiak? Erraiak orain dela 3 urte abiatu zen ibilbide bat da, Lara Molinak abiatu zuen, eta nolabait artisten arteko aliantzaren inguruan hausnartu nahi zuen, ez bakarrik artista baizik eta baita ere herri mugimenduekin eta ematen diren aliantzei buruz, eta bizibilizazio une ezberdinak eduki ditu. Orain dela 3 urte, uharteko beka bati esker, Lara kasi zuena izan zen, xumetik edo artisten mapeo bat egin zuen Iruñan, eta bertan eman zitezkeen aliantzak aztertzen hasi zen. Geroago pandemia iritsi zenean, lan introspektiboago bat edo egin zuen, fanzine bat, eta pixkanaka junda kolektibo ezberdinekin lanean, Lazurda izeneko espazio batean ere bai antolatu izan dira hitzaldiak eta beste motatako ekimenak, eta oraingoan jardunaldi batzuekin egin dugu bizibilizazio edo momentu berezi bat prestatu. Eta aurten nortzuen artean antolatu duzue, edo norekin egon zarete elkarlanean? Ibilbideak Larak bereziki, porque Lara Iruñakoa da, Larak egin du hainbat kolektibo ezberdinekin, Plazeratu Klub izeneko kolektibo bat, No Parkinez izeneko beste bat, Lazurda espazioa, Uharte erakunde batzuk ere bai, eta ni sartu naiz orain azkenengo txanpa hontan, eta berak eta nire artean antolatu ditugu jardunaldiak, 7 eta 8 egingo direnak. Eta edizio bakoitzean helburu ezberdinak ditu, ezta? Bai, helburu ezberdinak ditu, baina nik uste dut adibidez gai batzuk enmarkatzen dutela erraiak ekimena, ez? Aliantza, kolektibidadea, artetik elkarrekin nola eragin, plazeraturekin, ez? Gaua nola birpentsatu eta gauez festa espazioetan espazio seguruak bilatu. Orduan, kolektibidadea eta aliantzaren ideia beti egonda oso presente. Eta zergatik dauka erraiak izena? Edo nondik dator izena hau? Begira, hau igual Lararentzat galdera aproposagoa da, zeni sartu nahi zenean ja jarrita zegoen, baina, asko hitz egin dugu terminoari buruz, eta jardunaldiak pentsatzerako orduan, nik egia da, erraiak terminoa ez, niretzat, barruak edo tripekin harremanduta dagoela oso, ez? Orduan, esaten nion, nolabait uste dut hausnartu dezakegula, edo izenak niri behintzat ekartzen didala barruak begiratzeko interes bat, ez? Hau da, kolektiboki eragiten dugunean nola antolatzen garen, ez? Gure tripak zertaz eginda dauden, ez? Barruraka begira, ez? Ikusten ez den hori zer den, porque kolektiboki egiterakoan nola antolatzen zaren
egiten duzuna bezain garrantzitsua da, ezta? Baina beste alde batetik ere nik uste dut desira edo, ez? Erraiak zerk mugitzen dizkizu, ez? Porque artean ekiterakoan, kolektiboki ekiterakoan, desira piztuta egon behar du, ez? Motore kolektibo bat bilatu behar da, eta hori bai elkarri galdetzen genion, ez? Que te tira de las tripas, zerk tiratzen dizun ekiterako. Orduan, bi ideia hauek uztartzen dira oraingoan, jardunaldietan, baina bueno, Lararentzat ere beste 1000 zea ditu, esan nahi. Eta 3 edizio hauetan, esan dugun bezala, elkarlanean aritu zarete jende desberdinarekin, ez? Edo kolektibo desberdinekin, eta horrek formatuaren aldetik eragina izan du. Begira, nire ustez gauza oso polit bat da, eta da ez dala ataskatu edo formatuaren zea hortan. Mapeo bat egin da, publikazio bat, webgunean, orain jardunaldi hauek eta gero webgunea izango da erraminta oso baliagarri bat, eta bertan edizio lan handia egingo da, testuak igoko dira, Lazurda espazioan hitzaldiak antolatu dira, festak antolatu dira, kolektiboekin lantegiak antolatu dira. Orduan, formatu aldetik oso anitza izan da, eta hori nire ustez balioa da. Eta gaurko, aurtengora bueltatuta, bi gizarte mugimendurekin egon zarete elkarlanean, eta zeintzuk dira hauek? Berak egin du ibilbide oparo bat, bai Plazeratu klubekin, bera Plazeratu klubeko parte da, eta bertan egiten dutena oso sinpleki kontatuta, baino da komunitate LGTBIQ+arentzat aproposak diren gaueko espazioak bilatzea, eta gauez ere pentsatzea, gorputz asko beti geratzen direla gaueko espazio hegemonikoetatik kanpo, eta horiek birpentsatu behar direla ere bai, disidentzietatik, ez da. Eta beste alde batetik, No Parking Ez izeneko ekimenarekin egon dira, aldarrikapen, badakizue, parke baten gainean parkin bat eraiki behartzala, azkenean bertan bera geratu da iniziatiba hori, baina aldarrikapen potentea egiten ibili dira, ez, kolektiboki. Eta zergatik aukeratu dituzue bi hauek? Hori, berak, nik esan bezala azken txampa hontan, ni jardunaldietan jarri naiz lanean azken hilabeteetan, baina, nik uste dut ere, esaten izuna, ez? Berak, desira nondik tiratzen dion ere bai, bertan sartzen joan da, ez? Eta Iruñakoa denez, nik uste dut, berari interesatzen zitzaizkion mugimenduetan sartu dela, ez? Eta beharrezkoak direnak. Eta sormen prozesu honetan nola lotu dituzue erraiaken helburuak bi kolektibo hauen helburuekin? Plazeratu kluben kasuan, nik uste dut oso lotuta dagoela, Lara mugimendu horren parte da, eta antolaketa kolektiboa egiten dute, festak antolatzen dituzte, adibidez boiotopaketetan, Leitzan egin diren Euskal Herriko boiotopaketak, beraiek antolatu dituzte dute gaueko espazioa, edo Iruñan egin diren hainbat espazioetan. Eta No Parking Ezen aldiz, uste du izan zala edo dala mugimendu klasikoago bat edo, bertan egin dana izan da, artetik, arte praktikak eta herri mugimenduko ekimenak uztartu nola baitez, eta artistekin kolektiboa eta artistak elkarriken jarri lan egiten. Eta hori nire ustez oso baliagarria, porque herri mugimenduak eta arte askotan mundu banatuetan kokatzen ditugu, eta aldiz nik uste dut batak bestearen gandik asko ikasi dezakeela, ez? Eta hor egin duen aktibazioa hori izan da. Eta zein da asteburu honetarako daukagun programa? Programa egia esan luzea eta intensoa antolatu dugu. Ostiralean Ziudadelan hasiko gara,
arma aretoan, Elandorfium izeneko artista batekin hasiko gara. Elandorfium Madrilen bizi den eta gaueko espazioetan lanean hasi zen oso gaztetatik gaueko espazioak ere bai aldarrikatuz, mugimendu LGTB-tik eta bar, eta azken denboraldian, animaliak, pertsonak eta gaua eta elementu pila batetan interesatua egon da. Eta lanek proposatuko diguna da oraingoan erleen mugimendua eta erleen inguruan asko ikertzen dabil, eta polinizazioa zer den eta nola polinizatzen diren, eta parke batean, porque Ciudadelako parkea handia da, elkarrekin nola erleentzat prest egon daitezken objektu batzuk eraikiko ditugu, orduan praktikoa izango da. Baina, klaro, aldi berean elanek bere buruare bai, montatuko du, nola baita esateko ez, drag mugimenduan oso sartuta egon da, eta animalia izakiaren arteko aliantzaz edo hitz egingo du, ez? Bera eta gero, Danele Sarriugarte eta Miren Narbaiza, Danele Sarriugarte idazlea, eta Miren Narbaiza musikariak Poperra Afterra Utopia performance edo ekitaldia egingo dute, Iruñan uste dut lehenbiziko aldiz ikusiko duguna, eta hori, Daneleren testu erdi biografiko, erdi ez, erdi fikzio, en fin, bere testuak diren bezala, ez, halako ibilbide pertsonal eta politiko bat garatzen du. Eta hori Miren Narbaizaren musikaz lagunduta egongo da. Hori ostiralean. Eta larun batean aldiz, goizetik hasiko gara, goizean 11:00 kolektibo ezberdinek osatutako mahai inguru bat moderatuko dugu, eta mahai inguru horretan kolektibo ezberdinak gonbidatu ditugu, Iruin Kokoa ekimena, Jakitoki ekimena, azkenean ez dakit etorri aluik izango diren, arazo bat gertatu zaielako, Black Power Pamplona kolektibo antiarrazista, eta Altxalili iparraldetik datorren Kabaret eta LGTB kolektibo, eta bereekin batera, hasieran kontatu dizuedan nola antolatuta gauden, zer mugitzen dugun gure desira, eta hori hitz egingo dugu. Gero elkarrekin bazkalduko dugu, eta errelako espazioak aktibatzea ere bai oso garrantzitsua izan da programan, ez? Jendea elkarrekin egoteko eta programatu gabeko momentuak edo baimentzea, ez? Orduan elkarrekin bazkalduko dugu, eta arratsaldean Aitana Cordero artistarekin performance siesta elkarrekin egon. Aitana da oso txamana bat da, eta mugimendu, jendea elkarrekin aktibatzeko kapazitate inkreiblea dauka. Orduan berekin ez dakit oso ondo zer egingo dugu, baina siestarako bidea edo hartuko dugu. Bera eta gero, Laura Muelasek, antropologa feministak, plazerraren inguruko hitzalditxo bat emango du parkean ere bai. Laura Muelasek joan den urtean tesi bat aurkeztu zuen, plazerra eta mugimendu sozialen inguruko tesi bat, eta horren aurkezpentsoa egingo du, eta plazeratu klubekin elkarrizketan jarriko dugu Laura. Ondoren, Ana Laura Duartek ere bai, janariaren inguruko ikerketa potente bat da, bera fermentoak eta, en fin, 1000 elikagaien inguruan ikertu du, eta halako instalazio kulinario bat prestatu du, eta afaltzen emango digu ere bai. Ondoren, Usuel Oterok jotaren inguruko bere ikerketare bai, abestitik edo jotatik tartetxo bat ere bai, kontzertutxo bat emango digu, emanalditxo bat, eta bukatzeko plazeratu klubekin festa bat eukiko dugu, DJ ezberdinekin, Simoneren bisualak, en fin, gozatzeko espazio, bukatzeko eta gozatzeko espazio bat. Beraz, asteburu bete-betea izango duzue. Bai. Eta, jarduera hauetan parte hartzeko, zer egin behar da edo nork parte hartu dezake? Edo zeinentzat iriktako jardunaldiak dira, noski, eta izena eman behar da lantegi, Elandorfium eta Aitana Corderoren lantegietan izena ematea komeni da, dohainik dira jarduera denak, baina horre bai jakin beharko
ikusiko genuke zenba jende datorren, eta baita bazkari eta afarietara, ez? Kantidadeak eta kalkulatzeko. Izen emateko, gure sareetan erraiak, Instagram profilean, webgunean, eta informazioa dago, dokumentu bat bete, eta etorri, eta disfrutatu besterik gabe. Eta, bueno, Leire, ja, bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun. Bueno, horrelako espazioak askotan oso zaila direla antolatzen, eta porque nahasketa handia egiten dugu, eta, bueno, eskertzekoa dela ere bai laguntza instituzionala, bai udalak, gobernuak eta Innova ekimenak finantziatu dute, eta finantziazio hori gabe ezingo genuke hau egin. Eta, bueno, nik uste dut oso ilusioz betako bi egun izango direla, eta oso gogotsu gaudela, orduan jendea animatuko nuke bertan egotera. Bueno, Leire, zuri eskerrak ematea gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta, bueno, zer modu zioaten den asteburua eta jendea animatzen den. Zuei, eskerrik asko. Bueno, ondo segi, agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteartea, egunak aurrera egin ahala eguzkitsu geldituz joango da. Zonalde batzuetan hodei askorekin eman diogu hasiera egunari, baina goizak aurrera egin ahala arinduz joango da eta eguzkitsu geldituko da. Kantauri isurialdean zerua ez da erabat garbi agertuko, baina urdinguneak gailenduko dira eta gainerako lekuetan goi-hodei batzuk agertuko dira. Temperaturak nabarmen egingo du gora eta barnealdean 25 gradu ingurukoak izango dira. Eta kostaldean, brisarekin, 22-24 graduren bueltan geldituko dira. Bihar, asteazkena, barnealdean bero egingo du. Temperatura maksimoak 30 gradura iritsiko dira barnealdeko leku askotan. Eta Nafarroa hegoaldean maila hori ere gainditu dezakete termometroek. Kostaldean berriz 25 graduren inguruan geldituko dira beroenak. Egun sentiko hodeiguneen ostean eguzkitsu egongo da. Arratsaldean bero hodei batzuk sortu litezke. Haizea ahul eta aldakor ibiliko da, eta arratsaldean iparraldetik finkatuko da. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan gure ohiko kolaboratzailea den Javier Mangadorekin gaude, eta berak San Ferminetako historia kontatuko digu. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ongi eta zuek. Oso ongi, hemen. Oso ongi. Bueno, zer daukazu San Ferminen inguruan kontatzeko? Hori, aurrekoan hasi ginen pixka bat San Ferminak berotzen, nolabait esateko. Bai, unaien gaiarekin eta... Orain sartuko gara pixka bat historian, San Ferminetako historian, baina historia aintzinekoa. Duela urte, notiziak diren garaietatik, pixka bat onaino edo 19. menderaino edo la. Lehendabiziko, hau guzia jaso dut Arazuri, doktorearen partetikan, bere publikazio famatua San Ferminen historia, ez? Oso historia osatua eta luzea eta zehaztua du, eta nik hartu dut bakarrik, aintzineko historia, ez? Lehendabiziko kontua da, San Fermin existitu ez zen existitu. Pues ez dakigu, ez dago argudiorik esateko baietz edo ezetz, askok esaten dute ezetz, ez zutela existitu, ez. Baina egia da, lehendabiziko, Iruñeko lehendabiziko apezpiku bezala hartzen dela, baziren beste bi lehenago, San Saturnino, San Honorio, horren inbili ziren, baina garai hartan, pentsa ezagun, erromatarren garaian, orduan, ez dago agiririk, bai estatzeko. Orduan, bertan dago, ez? Kontua da, San Fermin Amiensera joan zen, Frantzialdera, apezpiku, hemen kristautu, txiki-txikitatit, Firmo izan zen bere aita, hortik bera Firmin, ez? Firmo txikia, nolabait esateko, ez?
Kontua dago, pues, hemen bataiatu eta apestu nolabait egin zuen eta apezpiku jun zen Amiensera, ez? Eta han, pues, dirudienez hil zuten. Zezen bati eutxita, horregatik, pues, zezenekin oso lotuta omen daude hortik, ez? Pues, San Ferminak, hemengo San Ferminak, ez? Eta kontua da han gordetzen direla erlikia batzu gordetzen direla. Orduan, pues, erlikia horiek benetazkoak dira, edo ez dira benetazkoak, hor dago ere bai koska, ez? Eta zapiaren kontu hori egia da, edo ez? Ez. Esaten dutela odola dela... Ez. Bueno, nire ustez, ez da hola, ez? Koinziditu zen, lehendabiziko enzierroetan, ez, baina Santo Domingo karrikatik hasi zirenean zera korritzen, enzierroak, pasatzen ez ezenak hortik, orduan, ondoan dago azoka. Azoka berria bere garaian, guretzat zaharra dena, ez, Santo Domingoko azoka. Eta han zirela, arakinak. Eta arakin horiek ateratzen zirela, zezenekin jolastiko pixka bat, ibiltzen ziren bitartean, ez? Eta haien arropa zen txuria eta zapi batekin. Orduan, dirudienez, hortik datorrela kontua, baina ez dago oso argi. Kontua da hori, aspalditik ospatzen direla, San Ferminak, hori bai. Eta oraingoak bezala ziren? Ez. Arraz diferenteak, gainera data zen diferentea ere bai, ezen uztailan, urrian, zera ospatzen ziren, eta batez ere, aipatu, zera hiru eginkizun elkartu zirela, edo elkartu nahi izan zituztela, zera ospatzeko. Eta ziren, ospakizun erligiosoak, San Ferminaren alde, gero, azoka bera, feriak, ganadu feriak, eta beste alde batetik zezenketak. Hemen zezenketen afizioa izan da ikaragarri handia betidanik. Orduan, izan ere, hemen esaten da, hemen sortu zela toreoa gaur egun ezagutzen dugun bezala, bai zaldiz, bai oinez, biak, gainera. Orduan, lehenengo ganaderiak hemengoak ziren, bravo, motatakoak, ez? Zezenketak egiteko zezenak, lehendabiziko ganaderiak hemengoak ziren, orduan, oso lotuta dago dena, ez? Orduan, elkartu ziren, hiru eginkizun horiek, ez? Religiosoak, feriak eta zezenketak. 12. mendean ja agertzen da notizia bat, lehenengo erlikia, San Ferminen lehenengo erlikia, ekarri zutela ona. Eta nora, Eliza Nagusira, gaur egun katedralera ekarri zuten. Eta katedralean mantentzen da hori indikan, zera aldare atzean, hor badago, pasilloan antzekoa ez, buelta emateko, eta badago aldare bat San Fermin. Eta San Fermin irudi hori omen da aintzinena. Osea, ez gaur egun zera San Lorenzo Elizan dagoena, baizik eta bestea. Eta katedralikoek esaten dute arro, haiek dutela benetako San Fermina. Kontua da, hori, lehendabiziko erlikia ekarri zutela han, ara ez, eta han gordezen. Horren ondorioz edo aprobetsatuz edo mesetak areagotu egin ziren. Fiestak nolabait areagotu egin ziren. Hemen badago beste kontutxo bat, hemen Nafarroan gehienetan, batez ere mendialdean, eta hemen Iruñerrian ere bai, jaiak edo hitza, jaia, ez dela oso herrikoia, ez da arrunt herrikoia, herrikoiena da meseta. Eta zer da meseta? Meseta da mesa, eta, mesa asko. Ordan, ez dira herrietan, kristautu ondoren, jakina, mesa asko egiten ziren jaietan. Jaietan nabaritzen ziren, batez ere, hori, mesa asko egiteko, ez? Eta horregatik, mesetak, hortik dator izena, ez? Eta hemen oso errotuta dugu,
Iruñerrian eta mendialdean, jaiak esan ordez, pues, esaten dugu mesetak, ez? Kontua da, pues, erlikia ekarri zuten eta orduan areagotu egin ziren meseta horiek, ez? Ospea handiagoarekin ospatu eta hola, ez? Gero, San Zernin, claro, hemen kontuan hartu behar dugu garai hartan 3 burgoak zirela, ez? Navarreria, Iria, aintzinena, gero San Zernin, frantses kolonoekin osatua, nolabait esateko, eta gero San Nikolas poblazioa edo hirigunea zegoen nasketa batekin, ez? Gora bera horiek ja komentatu genuen bere garaian, ez? Burgoetaz zera hitz egitean. Baina, gogoratu behar dugu pixka bat, haien artean beti istiluak izan direla, ez? Oso hurbil zeuden hiruak eta istiluak izaten zirela oso maiz. Kontua da, 14. mendean, San Zernin eta San Nikolas nolabait elkartuak ziren, edo nahiko elkartuak, eta Navarreria kontra. Nolabait esateko, ez? Orduan, elkartu ziren ere bai, San Zernin eta San Nikolas, Carlos Bigarrena erregeari eskatzeko beste erlikia bat ekartzeko, Amiensetik, eta ekarri zuen. Carlos Bigarrena, horatu behar dugu, zela el malo ez izenez, ez? Ezen hain gaiztoa, dirudienez. Horrek ekarri zuen, bigarren erlikia bat, eta orduan, pues, ospea handiagoz ospatu ziren ja jaiak, urte hartan, eta garai hartan ere bai. Baina urriaren 10ean, ez diren ospatzen uztailean, baizik eta urrian. Eta zergatik aldatu ziren gero. Ikusiko du, badu bere misterioa. Batez ere goraldearekin, goralde kontuarekin, baina gero ikusiko dugu ez bakarrik horregatik. Orduan, hori, oso ospea handia hartu zuten ja, batez ere ospakizun erlijiosoak. Horren inguruan, jendea biltzen zen, beraz, nolabaiteko feria osatzen zen ere bai, orduan, salerosketak eta bakigu. Orduan, nola ospatzen ziren garai hartako mesetak, ez? Pues bezperatik hasten ziren, ez? Hemen askotan esaten da, de víspera se conocen las fiestas. Orduan, bezperak ziren nahiko ospatuak ere bai, ez? Orduan, egiten zen funtzio nagusia San Lorenzo elizan, garai hartan. Gero, egun nagusian, hurrengo egunean, prozesio solemnea, gaur egun egiten den bezala, edo antzekoa, 3 burgoetako karriketatik hori bai. Pasatu behar zen, prozesio horrek, pasatu behar zuen, 3 burgoetako karriketatik. Baina, nola baita esateko, San Zernin eta San Nikolas elkartuak ziren pixka bat, edo adizkidetuta nola baita esateko, eta bestea kontra, ez? Orduan, Navarreriatik pasatzen zen oso azkar eta ibilbide oso motza. Kunplitzeko nola baita esateko, ez? Eta beste ospakizun bat, beste eginkizun bat egiten zena, eta nahiko tradizio handikoa izan da hemen, mesetetan, gaur egun ja desagertu da, baina izan da, pobrendako baskaria. Bazen baskari berezi bat pobrendako, jende pobrearen dako. Eta gero, ospatzen zen ere bai, 8. erarena, la oktaba esaten dena. Hor ere, ospatzen zen... Baina ziren motzagoak edo... Bai, San Ferminak. Bai. Denetarik izan da, motzagoak, luzeagoak, izan dira, ez 9 egun, izan dira 14 bat, bai, hilabete erdi edo. Ere bai, motzagoak, ez egun guztietan, gaur egun jaietan, mesetetan, badaude gauzak egunero. Egunero zentzenketak, egunero ez dakit zera musikaldia, dantzaldia, denetarik ez, gauza asko. Garai hartan ez, egun nagusian bai, bezperan ere bai, 8. ere bai, tartean baten bat, gauzaren bat, zezenketarik ez, bakarrik zezenketak egun nagusietan. Orduan, nahiko aldakorra zen, xumeagoa, askoz ere xumeagoa gaur egun baino.
Osea, ez ziren hain jendetsuak adibidez. Jendetsuak ziren, baina inguruko jendea etortzen zen. Bale, eta orduan, non egiten zen hori nahiko bitxia da, pobreendako bazkari berezi hori egiten zen, antolatzen zen, udalak ordainduta, nekazarien ospitalean. Eta nekazarien ospitalean non zegoen? Zegoen Oko Ama Birjinaren plaza inguru hartan. Osea, nahiko baztertua. San Zernin burgoan, baina baztertuta. Ez zegoen erdi-erdian, ez da pentsatu ere ez. Zergatik, han biltzen zirelako, nolabait esateko langile xumeenak, diru gutxien zutenak, ez? Laguntzaileak, klaro, San Zernin burgoan, baziren artisauak eta, jende nagusia ere bai, eta ordan zerbitzari, baina maila baxuko zerbitzariak han biltzen ziren. Esaten zen Las Carnitzerias Viejas, zonalde ura guzia, gaur egun geratzen da bakarrik, zen auzo txiki bat, baina gaur egun geratzen da bakarrik Sandu Handia kalea. Kale hori, karrika hori, zen auzo horretakoa. Gainerako guzia aldatuta dago. Dago konbentu bat, Los Descalzos eta hola, eta ordan hori aldatuta dago. Eta bertan zegoen ospitale bat. Nekazarien ospitalean. Eta han ematen zieten bazkari berezi hori, ez? Eta menua hori bai jasota dago, udalak ordaintzen zuenez, ordan jasota dago dokumentuetan. Asa, behi edo hil haragi errea, eta ogia eta ardoa oparo, osea, nahiaina. Ogia eta ardoa, soberan. Eta, esaten duzu, nahiko polita ez, ederra, eta pentsatu behar dugu, bazkari ofizialetan, udal bazkarietan, eta zezenketetako amaiketakoan nolabait esateko, esaten zen el refresco, baina refresco ez. Bazen bazkari, igual 12 plater jateko, eta gainera jendeari botatzen zizkien, pizza antzekoa, empanadak, antzekoak, bertan, zezenketan bertan, hori ezen oso berezia garai hartarako gaur egun ematen du nahiko berezia zela, ez? Baina, abundantea bai, ez? Baina, berezia asa behia eta hilaragia, Eta, lehen bezala, komentatu dugun bezala, bezperan pregoia. Eta pregoia zen oso famatua ere, bai, oso ospatua, Bazegoen, ez den bakarrik pregoilaria kalez zebilela, pregoia irakurtzen edo kantatzen edo abesten edola. Ez, pregolaria, atabalariak, jugalariak ere bai, baziren, beraiekin, eta txirulariak, musikariak ere bai. Beraz, bazen beste ospakizun importante bat, bezperakoa. Gero, 16. mendetik aurrera ja hasi ziren pixka bat osatzen. Batez ere ziren festa erlijiosoak, batez ere, baina ja hasi zen jendea pixkat nolabait berotzen edo kultura askatzen edo zerbait, eta orduan ja egin zen autosakramental bat. Beraz, antzerkia, beti ere erlijioarekin lotua. Takonerako portalaren ondoan, pentsa ezagun, Los Patos esaten den tokian, inguru hartan, beraz, hiritik kanpo egiten zen antzerki hori. Antzerkia beti izan da, hemen jendea oso zaletua izan da zezenketekin, baina baita ere antzerkiarekin, hori bitxia da, baina antzerkia beti izan da oso maitatua, oso apreziatua hemen Iruñan eta Iruñerrian. Orduan, antzerkiaren historia Iruñan da nahiko berezia, beste egun batean igual jorratuko dugu, hainbat tokitan egiten ziren, antzeslanak eta egiten ziren hainbat tokitan, eta hau zen hori, Takonerako portalaren ondoan egiten zen. Gero, komediak ja geroago, mendeak eta aurrerago, komediak, hori bai, beti komediak esaten ziren. Eta aduanako txokoan, ja hurbilago, San Lorenzo Elizaren parean, ondoan. Beti ere, apaizek oso begitan zuten, representazio horiek.
ez izateko, ez ateratzeko bidetik edo ez desbideratzeko, ez? Beste alde batetikan aktore-aktorezen mundua beti izan da nahiko liberal, nolabait esateko, orduan moralaren aldetikan ezen oso ongi ikusita antzerkia eta ez aktoreak eta ez aktorezak. Orduan mundu hori beti zen pixka bat, zera apaize bazuten beti, pues oso ez zuten gustukoa. Eta beti saiatzen ziren mosten. Ez bakarrik zera apezpikuak edo, udalak ere bai moztu, olako araudi bat osatu zen Madrileko gobernuan, eta hemen hartu zen, derrigorrez hartu zen araudi hori, baina zorrotzago, osatuta, neurri zorrotzagoak jartzen zituzen beti danik hemen jarri dira, ez? Eta gero ere bai torneoak egiten ziren Gazteluko plazan. Gazteluko plaza erabili zen 19. mendera arte, duela gutxi arte, esateko, ez? Zezen plaza bezala erabili zen. Baina zezen plaza bezala ez bakarrik zezenketak egiteko, baizik eta torneoak eta jokoak egiteko. Zerezkoak ziren. Pelikuletan ikusten dugun bezala, lantzetako borrokak, baina gero baziren, gero ere bai nahiko bitxiara, nik ez dut imaginatzen nolakoak izan ote ziren horiek, ontzien arteko borroka. Nola egiten zuten? Ez dakit nola egiten zuten, baina agertzen dira, ontzien arteko borroka, itsas borroka, bezalakoa, ez? Hori ere bai, eta gero egiten zen joko bat nahiko, beste batzu seguruenik ere bai, baina agertzen da hori jende nagusiaren txat, batez ere zaldunentzat, ez? Zaldi batekin ibili, korrika, arrapaladaka, pan, eta jartzen zuten, olako biziri, bi abe, bi zutabe, eta gero abe bat, zeharka, ez? Eta hortik zintzilika eraztunak, zintekin eraztunak. Orduan, lantzarekin egin behar zen, gaur egun askotan, gure garaian jolasten genuen ere bai, guk horretan, txikiak ginenean, olako ziri batekin, korrika eta taka engantzatzeko, ez? Pues haiek zaldiz eta lantzarekin zapa. Eta orduan saria eramaten zuen, eraztun gehien lortzen zituenak, ez? Hori egiten zen, Gazteluko plazan. Eta gero badator, hori, 1580ean, batez ere herriak eskatua, Iruñak eskatua, aldatu ziren dataz, San Ferminak, mesetak aldatu ziren. Azkenean apezpikuak erabaki zuen, onartu zuen, berak erabakita, jakina, nagusia zela, hemen apezpikua. Ez erregea, gaio hauetan, erlijio gaietan, eta San Fermin, erlijio gaia zen, orduan apezpikuak zuen azkeneko hitza eta baimena. Eta baimena eman zuen aldatzeko, eta jarri zuten uztailaren 7an, baina inongo arrazoi garbirik gabe. Izan ziteken beste edozein data. Berez, San Fermin eguna orduan ez da uztailaren 7an, noiz da? Ez, San Fermin ez zera festa, benetako festa, jaio data ez da jakiten, ez? Baina bai hil data, ez? Hilketaren data. Eta da San Fermin txiki. Irailaren 25ean da. Hori da benetako ospakitzuna. Bestea da, zergatik edo zer aprobetxatu zen aldaketa horrekin, egiteko bat feriekin, hori importantea zen, eta zezenketekin. Horan bildu ziren guztiak uztailaren 7aren inguruan, eta hor nolabait esateko esan dezakegu sortu zirela gaur eguneko San Ferminak. Baina 16. mendean, 17. mendean, beraz nahiko berandu, ez?
aldatzen baldin badugu gaiaz, hau zen dena ospakizun erlijiosoak. Gero, azoka edo feria, bazen bere aldetikan, hori ezena pezpikoaren menpean, hori zera erregearen menpean zegoen, eta bere araudiak eta historiak, ez? Kontua da, Carlos Lehenengoak baimena eman zuela urriaren 10ean feria egiteko, eta horregatik San Ferminekin bat egin zuen. Baina San Fermin jaiarekin zer ikusirik ez. Jarri zuten, ongi zetorrelako, besterikan gabe. Eta kuriosoa da, erregeak feriak ibiltzen zirenei privilegio foru antzeko batzuk bereziak eman zizkiela. Adibidez, bidean, feriarako bidean edo bueltan, beren tokietara, lapurrek eraso egiten baldin bazieten, orduan babestuta ziren erregaren partetikan, eta nolabait ordaindua ere bai, nolabait lagundu ere bai, gero diruz lagundu ere bai. Orduan, nahiko privilegio bereziak ziren. Eta noguak ziren, hemen Nafarroakoak? Gehienak Nafarroakoak, bai. Kanpokoak ere etortzen ziren, Valentzia aldetik etortzen ziren, baina hori baziren ambulanteak, ez? Feriaz feria ibiltzen ziren, gaur egun bezala, zirko bat etortzen dela ona, gero joango dela ez dakit nora, eta herri-zerri edo hiri-ziri ibiltzen dela. Garai hartan ere bai, gero komedianteak ere bai, ibiltzen ziren horrela, herri-zerri, jaiaz-jaia, eta horrela ibiltzen ziren, ez? Eta gero, ferian bai, ferian ganadua eta ingurukoak, ijitoak sartzen ziren askotan, ere bai, ijitoak, baina hemengo jendea, mendialdeko jendea, etortzen zen Iruñera erosketak egiteko edo salmentak egiteko, zaldiak edo mandoak edo behiak zera saltzeko, etortzen ziren ona, ez? Baina nahiko nahastua zen, jende edo zein motatako jendea etortzen zen. Eta zezenketak egiten ziren, gaur egun, kasi gaur egun bezalakoak. Kontua zen, gaur egun, 6 zezen liatzen direla, garai batean igual 12, 14 hor nonbait, zezen asko. Nahiko bitxia da, moda bat sortu zen, areatokia, ruedoa, bitan banatzea, ezi batekin, eta orduan zezen bat alde batean, eta beste zezen bat beste aldean, orduan bi korri da, bi zezenketa batera, antzekoa ez, kontua da, badagoan anekdota pilo bat ez, zera bitxikeri pilo bat ez, zezenak ziren batez ere hemengoak, nafarrak, zezen nafarrak. Oso, la kasta navarra esaten dena ez, oso zezen nerviosoak, oso argalak, oso zaintzuak ziren, eta orduan batez ere, toretzaile guziek zuten begiko, horiek ziren onak haientzat, ez? Baina batez ere banderilleroentzat ziren oso arriskutsuak. Ze, buelta ematen zuten metro batean, buelta oso ematen zuten, orduan eskapatzeko oso gaizki, ez? Eta alako batean, banderillero batek jarri zizkion bere banderillak zezen bati, eta besteak korrikadaren atzetikan estu ibili zen, eta orduan salto egin zuen beste aldera. Baina, arearen antzegoen beste zezen bat, eta horren gainean erori zen, gainera, orduan, holako bitxikeri batzuk ziren. Beste batzutan egiten ziren zezen guztiak areatoki osoan, baina, klaro, ezen argi artifizialik. Orduan, hasten ziren, igual, arratsaldeko 3etan, ez gaur eguneko 3ak, pentsa behar dugu 5etan, gaur egun, Aurriko ordutegi aldaketarekin, ez?
Baina, klaro, zera Ilunabarra heltzen zen nahiko gertu. Osea, 6-7etan hor zegoen, ez? Ordan, klaro, zera Ilunabarra etortzen baldin bazen, ordan bukatutzat eman behar zen, eta ordan egiten zuten el toque, hori ja komentatuko dugu beste batean igual zehatzago, el toque de, nola esaten zen, el toque de jarrete. El toque de jarrete. Eta zen, momentu hartan, zera, zezenketan, osea, ikusle, nahi zuen ikusle guztiek saltatu zezaketen zera areatokira eta zezena akatu. Osea, lantzekin, labanekin, eta horren zezen gaixoa, osea, nahiko basatiak ziren garai batean, ez? Orain nahiko araututa dago, baina garai batean, barra librea, jende guzia, ara. Orduan, Carlos Bigarrenak, erregeak, ja eman zuen baimena beste feria bat egiteko, 20 egunekoa. Osea, 20 egunetan feria luzea. Baina San Juan egunetik hasita. Beraz, ekainaren 25ean hasita. 20 egun kontata, ateratzen da uztailaren 14 arte. Beraz, ja, hurbilago zegoen, ez? Gaurko San Ferminetan nahiko hurbila, ez? Zezenketak noski egiten ziren ja momentu hartan. Ez asko, ez gaur egun 9, gaur egun bezala 9, ez. Ez asko, baina bai egiten zirela. Eta egiten ziren gainera, garai batean, egiten ziren arratsaldez eta goizez ere bai. Osea, ziarraren ondoren egiten zen zezentiketa txiki bat, la corrida de prueba esaten zen, arratsaldeko ganaderia berberarekin, 2 zezen edo 3 zezen, probatzeko, aber nolakoak ziren zezenak, egiten zen beste bat. Orduan, klar, San Juan eguna izan zen betidanik izan da, ez? Solstizioarekin ja kristautasunaren alde aurretik ja bat zetorren, ez? Solstizio ospatzearen ohitura, ez? Orduan, San Juan eguna inguru hartan dago, eta feria aldarrikatzen zen egun hartan ospe handiarekin. Turuta, danborrak, eta hortik San Juana da. Gaur egun hemen Iruñan oso maitatua, oso herrikoia da, la San Juana da, esaten da, la San Pedrada, biak. Kontua da, hori guztia zegoen ere bai, zera apezpikuaren ez menpean, baina bai arau batzuen menpean. Apezpikuaren arau batzuen menpean. Eta orduan, segun nola etortzen zen San Juan eguna, zezenketa pasatzen zen beste egun batera. Eta orduan, ferianteek negozio gutxiago, negozio txikiago zuten. Orduan, protesta egin zuten, egunak ez zirelako oso aproposat. Eta orduan, 18. mendean, pasatu zen San Juanetik San Pedrora. Beraz, 29an hasten ziren, ekainak 29an. Eta uztailaren 19 arte, osea, luzatu ziren beste aldetik ere bai, ez? Nolakoa ziren feria horiek? Nahiko xumeak, ez ziren, osea, kontua zen moda ezagutzeko, moda, ez? Janzteko moda eta ezagutzeko aukera bakarra zela. Ze kanpotik etortzen zen jendea, oialekin eta jantziekin eta olak. Eta hori ziren, nahiko, desberdinak eta orduan modakoak ziren, ez? Orduan oso preziatuak ziren. Eta orduan ohitura hartu zen, hemengo jendearen artean, batez ere mendialdekoen artean, opariak egiteko. Osea, mesetara edo ferietara etortzen zenak, ekarri behar zituen, bueltan, opari batzuk. Lagunekin eta familiokoekin banatzeko, ez? Ordan, hortik dator ohitura zar hori, gaur egun, ja ez da apenas mantentzen, baina, mentalitate hori badago, ez? Osea, erosi behar duzula, ez? Bazoaz barraketara, zerbait ekarri behar duzu hortik, ez? Orduan, hori 19. mendean gertatu zen.
Gero, baziren beste 19. mendean. 19. mendean, 20. mendearen hasieran eta baziren bitxiak, harri bitxiak eta hola, baina baratija zirena, ez? Eraztunak, esku motorrekoak eta lepokoak eta holakoak, ez? Orduan, klaro, garraiatzeko eta jendeari erakusteko, ez egoen gaur egun marketing hori, ez egoen, ez, ideia hori. Orduan, baina zerbait bai. Orduan, zu jartzen baldin baduzu kutxa batean, eraztunak, dena nahastuta, ez? Eraztunak eta lepokoak eta ez dakiz zer, eta bitxikeri horiek guztiak, haien artean, koska egiten dituzte, eta azkenean ondatu, ez? Orduan, zer egiten zen? Jartzen zen zurautza, kutxan, ondoan, zurautza, eta miltzatu. Klas. Horren, tente geratzen ziren, eta harria beribiztan, ez? Eta horregatik, haiei esaten zitzaien las joyas del serrín, esaten zitzaien. Eta zen oso ohikoak. Gaur egun, bitxikeriak, antzekoak, ez? Eraztun txikiak eta hola, eta belarretakoak. Arez geroztik, San Juan eguna oso importantea izan zen, San Pedro eguna ere bai, orduan ja mantendu dira. Gaur egun, San Juan eguna ospatzen da, askotan, zuteak eta hola hori toki guztietan egiten da, baina hori solstizioarekin lotuta dago. Baina hemen San Juana da beste badu bere kutsu berezia. Adibidez, ateratzen zen batez ere, abestiak egitera, kaleskale, kantatzera, La San Pedrada ere bai, ospatzen da afari berezi batekin, eta hola. Eta hemen geratu da, la San Juana eta la San Pedrada, batez ere la San Pedrada, oso egun berezi moduan. Gero, 19. mendean feriak jaitsi ziren asko. Zergatik, komunikabideak izan zirelako hobeagoak, automobila sortu zen, trenak ere bai, orduan, garraioa ziren maizago erabiltzen, orduan, ez zen egun berezi bat edo egun berezi batzuk. Gainerako egunetan, urtean barna, gainerako egunetan erosi ezin izaten zenituzten gauzak erosteko. Baizik eta kasi edozein momentutan ziren erosgai gauza horiek, ez? Orduan behera joan ziren, feriak ganadua ezain beste, baina bai bitxikeri horiek. Joan ziren behera. Eta orduan, komentatu dugun bezala, ez era 17. mendean, elkartu zirela, 3 ospakizun horiek. Nola ospatzen ziren? Batez ere, zehaztuta dago, nola ospatu zen 1581ko San Ferminak, feriak eta jaiak, ez? Pregoia izan zen, aipatzen da torneo Gazteluko plazan, baina ikusteko zenolako torneo izan ziteken jarri zirela armailak, noski, armailak jendea erzelitzeko, baina fabrikatu ziren, edo agindu zuten fabrikatzeko, 22 lantza. Osea, ez ziren halako batean, 2 zaldunen artean pon eta listo, ez. 22, horrek esan nahi du, apurtzen zirela. Orduan, 22 lantza. Antzerkia ere bai ospatu zen, religiosoa, jakina. Zezenketak, lehen komentatu duguna, 12 zezen edo gehiago, izaten ziren. Dantzanteak, zen dantzariak, ziren dantzanteak. Dantzanteak dira, gaur egun San Lorenzoko dantzanteak bezalakoak. Ez dakit ikusi duzun noitzbait. Atzo, aurreko egunean, zera igandean, el Corpus prozesioan, ateratzen dira, prozesioaren aurrean, dantza egiten, eta jantziak dira, ez dira dantzariak,
Osea, ez da ezpata dantza edo zera. Da, dantza bereziak, jantzi bereziak, irudikatzeko pixka bat mosketeroak bezala, jantzen dira, olako kapela dotore batekin, eta olako harri bitxiak eta zapak ere bai, erabiltzen dituzte zapak. Eta olako zortzikoak dira, 8 mutil, 10 mutil, eta dantza bereziak egiten dituzte. Dantzanteak etortzen ziren beti, jaia beti kanpotik. Eta ez Nafarrotik, etortzen ziren Aragoitik, Valentzia aldetik ere bai izan da oso harreman maiza, Valentziako jendearekin, beti zen dantza maizu bat, zen dantza importanteak, dotoreak. Eta hauek daukate erlazioa erlijioarekin. Batez ere jaiekin. Erlijio ingurukoekin, ez erlijio, ez ziren sartzen elizan, adibidez. Gaur egun bai, gaur egun badute baimena dantzatzeko elizaren barruan. Baina garai hartan ez. Desfiletan, prozesioetan, ez prozesioaren barruan, beti kanpoan, aurretik edo atzetik, maizu bat zegoen beti, maizua zen oso persona, ongi hartua, oso estimatua zen, maestro de dantza, dantza maizua, zen oso estimatua. Hemen hasi ziren ja dantzante taldeak osatzen, agoitzen adibidez, osatu zen garai batzuetan, urte batzuetan nahiko ospea izan zuen, ere bai. Orduan, dantzanteak, gero jauskarik, saltinbankiak, egiten zituzten olako beren zilipurdi eta zupatako eta historiak. Gero udaletxea argitzen zen, gaur egun bezala, baina argizariz, hori bai. Baina argitzen zen aitzinaldea, batez ere. Eta ja geroago, beranduago, su artifizialak. Su artifizialak hemen oso potenteak izan dira beti danik. Hemen izan ere, bazegoen piroteknia bat, fabrika bat, hemen Arrosadian, oso famatua, bere garaian oso famatua, eta beti hemengo su artifizialik izan dira kategoriazkoak. Zezentzuzkoa ere bai egiten zen, baina zezentzuzko alobestia, baita esateko. Benetako zena, eta jartzen zioten, Zorbaldan eta Bizkarrean, jartzen zioten, olakoa ez, su artifizialak eta pin-pan, eta askatu. Nahiko jende basatia zen. Eta ere bai, aipatzen da gurdi triunfala, nik ez dakit ze historia izango zen hori, ez dut imaginatzen. El carro triunfal, la carroza triunfal, ez dakit. Horan, dirudienez, desfilatzen zen kaletatik, zerbait ez. Eta sokamoturra ere bai, ez hemen oso ibilia izan da sokamuturra. Gaur egun ez da egiten, San Ferminetan eta ez da egiten. Baina sokamuturra kalez-kale egiten zen, baina erdiaroan egiten zen. Hiru burgoetan, burgo bakoitza bazuen bere zezenketa edo zezen jolasak, eta sokamuturra egiten zen frangotan ere bai. Eta hau da gutxi gora bera guztia, eman dugu repasutxo bat. Oso interesgarria. Ez dakit, gaur egun harrigarria zaigu, hainbat gauza harrigarriak ez. Baina garai hartan ez egon besterik, orduan, ez telebiziorik, ez internetetik edo deus, orduan, jendea, divertitzen zen ahal bezala, eta ongi oso divertigarria ziren. Nahiko basatiak hori bai, batzutan, baina, Pues hori da. Mil esker gurekin etortzeagatik, eta ea burrengo batean zer kontatzen duzun. Beste bitxikeri batzuk egingo dugu. Oso ongi. Ondo segi. Berdin, agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara elkarrizketa eta eduki berriekin. Ondo segi, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.